Ni Maider Fernandez Iriarte naiz, eta nire proiektua Las Letras de Jordi deitzen da. Jordi garun paralisia duen gizon bat da, ibiltzeko gai ezena ez da hitz egiteko ere. Eta Jainkoan oso, Jainkoarekin harreman berezi bat du, eta bere fedearen inguruko solasaldi baten bidez eraikiko da hemen lantzen ari naizen proiektua. Nire interesa hasiera batean egin nahi nuna zen pelikula observazional bat Lurdesen. Lurdesen dagoen santutegian. Eta bertara joaten den jendea bilatzen hasi nintzen eta hola ezagutu nuen Jordi. Proiektuak hainbat fase ezberdin ditu eta ni berarekin duela urte hasieran duela gelditzen hasi nintzen eta berarekin grabatzen. Eta orduan badago pelikularen zati bat grabatuta, baina bestalde ere beste atal batzuk prestatzen eta mintzatzen ari naiz. Fase ezberdinetan nabil. Batzutan ekoizpenean, beste batzutan garapenean eta bai. Niretzako asko gustatuko litzaidake alde batetik grabatu dudan guztia errepasatzea eta agian lehenengo estruktura moduko bat pentsatzea pelikularako. Eta baita ere, ditudan garapenean dauden parte horiek hain argi ez ditudanak pixkat argitzea, ez? Adibidez, egonaldiak ez dizu bakarrik denbora ematen, baizik eta besteekin zure prozesua partekatzea, etortzen diren irakasleekin ere partekatzea, eta ez dakit beti solasaldi batek pentsatzen laguntzen dizu eta erabakitzen ere, orduan. Pixkat gauza batzuk argiago edukitzea gustatuko litzaidake 6 aste hauetan.